Ingalaterra, 19. mendea. Bertan, bi klase sozial desberdintzen ziren. Burgesia, hau da, botere eta eskubide gehiago zutenak, eta bestetik langileria, burgesen menpe lan egiten zutenak. Burgesek dirua lortu nahi zuten langileen esplotazioaren bitartez. Horregatik, langilek lan ordu kopuru luzea ematen zuten lanean. Baldintza oso txarretan. Gainera, garai horretako haur askok behartuta zeuden fabrikatan lan egitera, eta burgesek egoera horretaz probetxua ateratzen zuten. Langileen baldintzak oso txarrak zirenez gero, egoera aldatzeko asmoz, burgesekin negoziazioak egiten saiatu ziren, baina hauek porrot egiten zuten burgesek jarritako trabengatik. Ondorioz, langileak elkartu egin ziren, protestak egiteko. Protesta hauek eragin handia izan ez zutenez gero, langileak burgesen kontra altxatu ziren, greba eginez, haien lan baldintzak hobetzeko asmoarekin. Eta hauetan, honakoa eskatzen zuten, 8 orduko lanaldia, soldaten igoera, haurren esplotazioa gelditzea, besteak beste. 1864 urtean, Londresen sortutako langileen asoziazio internazionalari esker, alde batetik lurralde ezberdinetan burgesen kontrako ideiak zabaltzea ahalbidetu zuen, eta bestetik langileak lehendabiziko aldiz kalera ateratzea eragin zuen protestak, grebak eta abar eginez. Greben ondorioz, langileek beraien ideiak defendatzeko talde baten sorrera beharrezkoa ikusten zuten, sindikatuak deitu zirenak.